Kaixo denoi, gure mitzian naiz, bale? Tarrakoan, gaurko bideoa luzaketa batzuna izango da, bale? Luzaketa sesio bat izango da. Luzaketa hauek oso gomendari garriak izaten dira goetik anzaikitzerako, bale? Ariketa hauek egiteko, bai? Bueno, ba, hasiko gean, bai? Hankak, aldaka naturan eukita, bai? Nima duna da, txorkatila pixka taskatu, bale? Bost buelta eman gizkiogu, bai? Orratza dikoazen norantza berdinean, bale? Gauza bera, barrura kaera manez, kontrako aldera, horatze kontrako aldera, iru, lau, eta bost. Bale, hanke me jarri, eta gauza bera ingoet ezkerra delekoak egin, bale? Horatzen ezea nora bide berdinean hasiko naiz, bat, bi, altuan nasa, bota, iru, lau, eta bost. Bale, paretera jarriko nahizkoan, bale, eskoa paritien dazkatela, hanka, bale, nengo hanka, bale, azkerreko adibidez, presionatu dakatela, atzeko hanka luze, bale, nengo dela, gemelua pixkat, bikia pixkat estiratu, bale? Pareta gutxatuko, pareta nuka ikan baino, bale? Horkoa guztiz apoiatuta onarko luke, Olaxe, amago segundu eta guaitan dugu ditugu. Venga, beste hanka bai. Aguantatza dugu pixka, nahitu bat duzen hemen, presio egin ez zentzuela. Bale, osgo. Hemen berriro jarriko nahi zainian, oina beretukin jarrita. Ingo dena da orain, bale? Kuadriz esala du. Hortako, oin emendikaren hartuta, bai, horkoa ipurdi gantzera mango de. Bale? Belauna, bale, biak elkarrekin jarrita. Bai, kuadriz esala usatzen hasiko naiz. Besta mago segundu bat hemen. Puntu fijo batea behiratzen dut, bale? Horeka mantentzeko. Bai, kontzentratuta egoteko. Venga, gauza bere ingoet beste hankarekin. Saiatu horko hain kurdikuntzera badeu. Nahitu bat ez dut daudena, estiratzen nahi zaizuela. Bale. Hankak zabalduko ditut, bale? Ezkerreko belauna flexionatuta katela, eskubikoa luzatu ingo dut. Bale? Oain nabaituko zute, hemen estiratzen ez zuela, bale, barruko aldean. Arnasa kontrolatua, eh? Arnasketa kontrolatua. Bale. Berezta dira nikoa, arnasa eta botatzen, berezta dira nikoa. Pixka gehiago aguantatzen den, nabitu behar ezute, presio hori. Bale. Hankak, gerdian naturan jarriko ditut berriro. Bale, tengo tena da. Arnasa, sakon hartu. Hartu ondo arrasa, hartu ondo arrasa, eta bibesuak gorak eramango ditut eta luzatu ondo gorputza. Goruz, bale? Luzatu ondo. Nabitu behar ezute, bizkar oso ondo luzatzen nahi zaizue. Hortxe. Venga, berriro. Hortxe kanten du. Bale, azkeneko ingo dugu. Hartu ondo arnasa. Gora kabezua. Luzatu ondo. Arnasa kanten duz. Eta, bota. Bale? Hanka, zabalduko ditugu behinuan pixka. Bale? Tengo duguna da, hartuko dugu arnasa. Bai? Besoak gorak eraman ditugu. Bale, eta arnasa botatzen nahi gara, eskubiko besoa ezker alderuntzera eman gode. Bale? Enborra pixka giratu zola. Hora, xe. Arnasa botatzen, eh? Mantentzen dugu nahi pixka.
Vale. Artu apnasa. Eta botatzen, beste aldera nikoa. Venga, egon dutze de pixka, nabaitu horre zuena, nahizi zuena hori nestiatzen. Vale, juntatuko ditu oina, bale, aldaten datu lan jarrita berriro. Bai, eta zerrik alekin hasiko, sarri besoa batera ere gara eraman ditu, bale? Ogo da xe. Sorbalda belarrekin pixkatu dut nuta. Indarra inaurren dut, bale? Bale, gauza beratzeaka. Begira da horreraka, hau ingabe. Bizkara zeharo zuzen, eta horreraka begiratu, zare? Osaietu besoak altxatzen, hau nera, bai? Aurreko parte guzti estiratzeko. Bale, astatuko dut pixkat. Venga, bat azerrikarekin hasiko gara, bai, bale? Eskuak hemen burua atzian jarrita, bale? Artuko dugu arnasa sudurretik, eta arnasa botatzen egia da, pixkanaka begiradakin, bale? Beheruntz mugea. Vale? Begira daki, lurrea bihotzak mugea. Arnasa botatzen egin, bale? Eta gero ja, hemen mantendu, bale? Arnasketa kontrolatu bat egita. Oain, besoa betxego ditugu. Bale, aldat, oina berriro, aldakan jarri altu bat da. Ingo edena da, suduretik anartu bat nasa, eta botatzen egin zela utik, bale? Bertebraz, bertebraz makurtzen hasiko nez, bale? Eskua berak eramanez, eta lehen hasiko nez, korkotxa, bale? Mugularren dut gorputzer utzera bat eno lasek. Artuko eta nasa, bihar izango dugu, Artu bat nasa suduretik anartu, eta botatzen hasten egin zela, bale? Makurtzen hasiko gehiar. Bertebraz, bertebraz, oso poliki. Igiriz ezate tokira ino, bale? Egon batzate puntu eroso bat iaet. Berriro, tokia hemen hartuko eta klasa, eta dixanaka gorak ahunez. Berterba, zuerterba, gorak ari joan. Bale? Berriro hartuko ez. Hartu anasa, eta botatzen egin izela. Agertu dut kasa eta berriro gorreka. Bale? Zurrera mingu nahi zuen, bale? Hau zera jarriko nahi, zene barriketa hau zera ikua dugu. Bale, bera honiko eskarriko gara, oina luz dazkatela, bale? Gipurria, horkoen gainean, besoak aldeten gehiena luzatuko dut, bale? Modu honetan, bizkarra bai luzatu. Bale? Nabitu gara zuen nola izan zuen luzatzen. Zeratu ikurtira horko luntzera baten, eh? Pixka mantentzen dugu. Gurtzatu edo zuten egirena. Bale, ondo da. Hau gora jarriko behar, bale? Hau gora jarrita. Bai? Ingo deguna da. Oin balduzera katela, baianka balduzera katela, dezia flexionatuta. Saiatuko nahiz belauna, bularen mutxera maten, bale? Artuko eta hemen arnasa, eta arnasa botaz, presioa ingo dut, bale? Besuekin indarra ingo dut. Bai? Buruak egin zera baten. Bela una. Bale? Berri, artuko eta arnasa, eta pixka egin ingo dut, presio pixka egin ingo dut. Duen esan izatena, eh? Puntu eroso bat egin batzatea, bale? Minik hartu gabe. Nabaitu gara zuen, gozatzen ari zeizuela. Bale, hartuko gode eta arnasa, hanka luzatuz. Ben, eta bestia jasoko e. Arnasa botaz, bularren untzera maten dut pixka.
hartuak nasa, eta nasa bota da fiskak presio behin goi, eh? Bale, hau da, luzatu behitu derkak. Bale, eta guen ingatera, besua eta atzakaren dago biko. Bale, txokati hasiera, flexionatuta azkatela, eta besuak hemen. Bale? Artuko eta arnasa botaz, oina luzatu gituz, besoak ere luzatuz. Bale? Gorkuzto zuen luzatu gero da. Hortxe mantenduz. Arnasa botatzen egin ezera, bale? Arnasa zerakoan, berriro txokazia flexionatu, bale? Jetxi pixka besoak, gozaitu pixka besoak. Darriro arnasa botaz, luze. Iroan izango dugu, eh? Zatu ondo. Eta berriro arnasa botaz. Bale, ondo da. Oain. Ningo deguna da. Hanka, aborrak eramango dugu, bale? Belauna luze dakatela eta txopatila flexionatuta. Bale, eta segitu baina ez egin da, bale. Belauna, gulare guntzera maten. Bai? Venga. Piskaten, nabaitu horretzuen, non atzeko guztia, atzeko parte guztia, hori luzatzen egin zuen. Venga, arnasa berri hartu, eta arnasa botaz, piska presio gehi esatu gehi hor. Bale, gauza berri ingo depresten karrekin. Bezeak egin, usat berriro presio gehi esaltu behar, eta arnasa botaz. Bale, listo. Bi belauna jasoko ditutu haiz, bale? Besua durrutzian jarrita, bai? Belauna. Adibidez, eskubialdera botako ditu, bale? Eta ni burua ezkerraldera botako ditu lasie. Bale? Sorbon laguzi zapoletu dakatela, eh? Hartu arnasa, eta arnasa botatzen, bere ezkaldera dikua. Bale, eta bila bukatzeko, bai, di belauna jasoko ditugu, hola eskoak ben gainean belauna gainean jarrita, eta belauna gara erutzen eman ditugu, bolita moduan jarrita, bale, pixka dena askatzeko ja, bai, nungarrak da dena. Bale, ba, hainka elurriak jarrita, polizikolikia etxatuko dira. Bueno, hausia izan da dena, espero gustatu izana, eta bakizu, saiatu praktikatzen bai, bale? Txilu zaketa horiak egiten. Venga, animo ba!